Beraz, zer eskainiko diozu Gabiri bere urte betetzekari? Tokiko eskulangile batek egin opari bat, arras kontent izanen da. Eta oparia euskotan ordainduko duzu? Gure tokiko monetan, baina badabila. Eta nola? Eusko, Europako lehen tokiko moneta da. 3 milioi eusko daude zirkulazioan, 4.000 erabiltzaile partikular, eta arlo anitzetako 1.300 profesional. Baina zer gaitik erabili euskoa, tokiko produktuak kontsumitzen baditut. Tokiko produktuak erostea arrasongi da, baina horiek tokiko monetan ordaintzea hobeki. Usaiako ordainketa baten ondotik, zure euroek zirkulatzen segituko dute eta laister Euskal Herritik aterako dira. Euskoekin aldiz, segur da gure inguruan ibiliko direla tokiko ekonomian. Ados, ulertu dut. Zaude, ez baita hori bakarrik. Euskoak onura ekologikoa dakar ere tokiko monetak zirkuitu laburrak garatzen baititu eta euskotan aldatzen dituzun euroak berme funts batean ezartzen dira ingurumen proiektuak finantzatzeko. Gainera, moneta solitarioa denez, elkartei dirua birbanatzeko mekanismo bat sortu da. Horri esker, 2021an, 50.000 eusko baino gehiago eman zitzaizkien 60 elkarteri. Horregatik erabiltzen dut albezain bat euskoa. Eusko gehiago trukatu, gauza gehiago aldatzeko. Charmanki eta euskararekin, zer? Euskoa sortu zen ere euskara biziarazteko, eremu publikoan hizkuntza gehiago agerraraziz. Lineako aurkitegiak euskaraz dakiten sareko profesionalak zerrendatzen ditu. Bikain, orain, errazu, nola egin naitekekide? Biziki erresa da. Joan euskalmoneta.org webgunerat egin klik kontu bat ireki laukian eta segi. Kide egiteko 5 minutu baizik ez dira behar. Ondotik, Euskopei ordainketa aplikazioa eta Euskokart ordainketa txartela erabiltzen alko dituzu eta Eusko bileteak eskuratzen alko dituzu 27 aldagunetarik batean. Euskoa ni ere bai.